Transkultur zikloak transexualen errealitatea ikusaraziko du aste honetan Antzeslanen, Zineforunen hitzaldien eta argazki erakusketa baten bidez. Catalina Foixekoa da armada etorbidea zena. Txist Jazz Yeah kartel finalistak ez du urratzen hauteskunde legea. Maiatzaren 26ko tokiko autonomia erkidegoko eta Europako hauteskundetarako herritarrek hauteskunde mahaiko kideak izango diren begiratu aldute jada. Gaiarre Antzokiak omenaldi egingo dio Pedro Iturralderi maiatzaren 11an beren maisuarekin batera arituko diren 3 saxo jotzaile nafarren kontzertuaz. Ea zenolako berriekin hasi dugun maiatza. Aste honetan zehar transkultur zikloa burutu egingo da. Helburua transexualen errealitatea ikusaraztea da. Nola Antzeslanen, Zineforumen, hitzaldien eta argazki erakusketa baten bitartez. Iturrama eta Mendillorriko Zibiboxetan burutu edo gauzatu egingo da. Ekimenaren edo proiektuaren atzean naizen eta transkolore elkarteak daude. Zibibosareak errealitatea transexualitatea izango du ardatz aste honetan. Transkultur zikloan 3 antzerki ikuskizun 2 hitzaldi 2 zineforun eta erakusketa bat. Hoien bidez, ikusarazi eta gizartean ezagutarazi nahi dira transidentitatearen askotariko alderdiak. Zikloa atzotikan maiatzaren 5 arte garatuko da. Jardueretarako sarrera libre izango da, antzerki saioetarako izan ezik, hoietako sarrerak 3 eta 10 euro artean bai daude. Maider Beloki kultura eta hezkuntza zinegozio ordezkariak, Gael Zetxeto naizen elkarteko kideak, Judita Aranburu transkolore elkartekoak eta Angel Sagües Atikus teatro konpainikoak aurkeztu dute ziklonen lehen edizioa. Iruñako udalak aipatu elkartekin antolatua eta transexualitateari soilik eskenitakoa. Errealitatea, gizarte eta familia egoerak zein transidentitatearen inguruan egotzen diren arazoak hizpide hartuta, zineman, dokumentaletan edo antzerki fikzioan egiten diren adierazpen artistikoak ez ezik, zikloak testigantzak ere ekarriko dizkigu. Lehen personan, transexualitatearekin elkar bizi izan direnen partetik. Gaur transidentitateak izango ditu ardatz hitzaldiak Mendillorriko Zibiboxean 7:30 aurrera. 16 urtetik gorakoei zuzenduta egongo da, eta sarrera libre izango da aurrez gonbidapena hartuta. Iris Dominguez, transkoloreko aktivistak gaiaren inguruan izaten diren galderarik ohikoenei erantzuten saiatuko da eta trans terminoaren barruan sartzen diren identitate desberdinak azalduko. Horrez gain, transek Nafarroan bizi duten egoera jorratuko da, ala ikuspuntu orokor batetik, nola aktivismoaren ikuspuntutik. Halaber, asteartean hasiko dira zineforunak trans errealitate film eta dokumentaletan nola erakusten den aztertzea jomuga izanik. 11etan, Mendillorriko Zibiboxean transformatzen proiektutako da transexualitatearen inguruan dauden itzal eta zalantzak argitu nahi dituen dokumentala. Ikiru taldeak abiatutako proiektu baten barruan dago, izan ere taldeak unitate didaktiko bat prestatu du aniztasunetik abiatuta eta aniztasunean ezteko transexualitatearen errealitatea oinarri hartuta, baina egungo gizarte egituraren inguruko gogo eta aintzat harturik oro har. Saioa 14 urtetik gorakoei zuzenduta dago. Ekaiz Goikoetxea izango da dinamizatzailea eta naizen elkarteko familia batek bere bizipenak berri emango du. 14 urtetik gorakoendako ere maiatzaren 2an ostegunean Inturramako Zibiboxean 7:30 aztergai izango dute Una mujer fantástica film txiletarra. 2018an inglesez besteko film onenari emandako Oscar saria jaso zuena. Marina zerbitzari gaztea da eta abeslari izan nahi du. Orlando inprimategi bateko jabea da, biek etorkizunean elkarrekin egoteko planak egiten dituzte. Baina Orlando bat-batean zendu eta Marinak familiari zein gizarteari aurre egitera behartuta ikusten du bere burua. Bere zer izana erakusteko, emakume konplexua da, indartsua zintzoa itzela. Luis Azantza zinema zuzendariak dinamizatuko du zineforuna.
Transkultur zikloa osatzen duten 3 antzerki ikuskizunak ostiraletik igandera bitarte taularatuko dira. Maiatzaren 3an Atticus konpainiak Julieta Esel proposamena dakarkigu. Antzerki poema bat bizitzaren helduaroa gertu duten 3 gizakiren egoeraren inguruan. Hoietako 2 transexualak dira eta 3. bere sexu joera ezezaguna eta ez du axola nora ezean dabil bizitzan. Poetikotik gutxi duten komun publiko batzutan daude, eta bertan hasten dira komunikazioa, ikasbidea, jakintasunetik ihesi, ezagutzarekin eta adiskidetasunarekin topo egiteko. Emanaldia 7:30 hasiko da Mendillorriko Zibiboxean eta sarerak 3 euro balio du. Gaztei bereziki zuzenduta dago 14 urtetik gorakoei. Larunbatean Iturramako Zibiboxean Juguetes Rotos lanak Marioren historia kontatuko digu. 45 urteko funtzionarioa da eta aitaren heriotzaren berri ematen dion deia jasotzen du. Berriak Marioren iraganerako bidaia pizten du, 60ko hamarkadako landa Espainiara, neska sentitzen zen mutikoaren errealitatera. Hirian Mariok bere benetako izaera aurkitu zuen, Dorin adiskideari eta bariete munduarekin zerikusia duten beste lagun batzuei esker. Agertokia aisiagune gisa non gizarteak onartzen baititu, are goratu gizarte berak hortik kanpo jazarri eta baztertzen dituenak. Mariok badaki zer diren maitasuna eta desengainua. Zer egin ez dakiela dago, estras jantziaz, antzerki munduan erabat murgildu edo herritar arruntaren mozorropean gorde. Nacho Guerrero eta Kike Gauza dira protagonistak Producciones Rocambolescas konpainiaren lan honetan. Arte eszenikoetan, 22. Max sarietarako 6 nominazio ditu. Emanaldi arrasleko 8 hasiko da eta sarrerek 10 euro balio dute. Antzeslana, 18 urtetik gorakoi zuzenduta dago. Azkenik maiatzaren 5 igandearekin Xake Produkzioaken lur taularatuko da, zenbait belaunaldiren arteko harreman konplexua erakusten duen lana. Julian jostailu denda bateko jabea da. Egun batzuen buruan bere biloba Anek 8 urte beteko ditu eta oso opari berexia prestatzen ari zaio. Harentzat berariaz egindako panpina. Ane, Julian eta panpina bidai liluragarrian murgilduko dira. Izar magikoaren bila. Iruditeriaren parte omen den bidai hori aukera izango da Ane eta bere aita Jonen arteko harremana birbideratzeko. Izan ere azken aldian Jonek zailtasuna ditu, Ane mutila dela onartzen. Emanaldia 5:30 hasiko da Iturramako Zibiboxean 4 urtetik gorako aurrei zuzenduta dago eta sarrerak 3 euroan eskura daitezke. Eta zikloa osatzeko eraikuntza identitarioak erakusketa egongo da ikusgai apirilaren 29tik maiatzaren 4 Iturramako eta Mendillorriko Zibiboxetan. Mark Lopen argazki sorta bat erakusten da, askotariko identitaten barne eraikuntzara hurbiltzeko xedez. Eraikuntza bat non identitateak elkar egokitzen eta osatzen baitira. Unean uneko goraberen eta personaren ibilbiden testuinguruen arabera beti. Identitate hoiek ezin dira ulertu prozesu kolektiboetara, elkarrizketa sareetara eta hain zuzen bertan mintzatzen direnen borroketara jogabe. Ofizialki Armada etorbideak izena aldatu du. Catalina Foixekoa deitzen da hemendik aurrera. Catalina Foixeko etorbidea izanen da, atzo egin zuten errotuluen aldaketa. Catalina lehena Nafarroko edo Catalina Foixekoa 1478ko apirilaren 18 Montmarsan 1517ko otsailaren 12 Nafarroko erregina. Montblanc Peñafiel eta Gandiako dukesa Foix, Bigorre eta Ribagortzako kondesa eta Bearnoko bizkondesa izan zen. Ez dago lege urraketarik Sanferminak iragartzeko Txizjaz Jea deritzon kartel finalistaren kasuan. Txizjaz Jea kartel finalistak ez du urratzen hauteskunde legea. Kongresurako EH Bilduren zerrendan zijoan erraldoi eta buru handien konparsako txistulari bat agertzen da kartelean. UPNek jarri du salaketa. Eskualdeko hauteskunde batzordeak aho batez onartu du Sanferminetako kartel lehiaketako kartelak ez duela hauteskunde legea urratzen. Hauteskunde legea urratzen zuelakoan salaketa aurkeztua zuen UPN alderdiak.
Maiatzaren 26ko tokiko autonomia erkidegoko eta Europako hauteskundeetan nor izango den hauteskunde mahaiko kidea jakin daiteke dagoeneko. 010 telefono zenbakiaren bitartez eta iruña.eus webgunearen bidez jakin daiteke. Hor kontsultatu daiteke nan zenbakia eta lehen abizena erabiliz. Jada begiratu aldira Iruñako 270 hauteskunde mahaien osaera zehazteko osoko bilkura berexian egindako zozketaren emaitzak. Hauteslek beren egoera ezagutu aldute, nork berea udalaren webgunearen hasiera horrian. Halaber, 010 herritarrendako arreta telefonora deituta konsulta daiteke. 948-42-0100 Iruñaz kanpotik edo telefono operadore baten tarifa lauaren barruan deitzen bada. Azken hauteskundetan bezala erroldako zerrendak ez dira jendaurrian ikusgai jarriko, hortaz bideo hietako batera jo behar da. Informazioa begiratu nahi duenak nortasun agiri nazionala zenbakia eta lehen abizena erabili beharko ditu. Bertan honako informazio edukiko du eskuragarri. Bere identifikazio datuak botoa ematera zein hauteslekutara joan behar duen, hautes barrutia, hauteskunde atala eta maila. Atzotik, zozketan izendatutako 2.430 personei, 810 mahaikide eta 1.620 ordezkoi jakinarazpen ofiziala egiten hasiko zaie. Eta kide, buru edo ordezkoendako alegaziorako epea jakinarazpenaren ondoko 7 egunetan irekita egongo da. Jazz generoa Nafarroan bultzatutako Pedro Iturralderen 80. urteurrena omenduko da Gaiarren, maiatzaren 31an. Kontzertua egingo da. Javier Garaialde, Mikel Andueza eta Alberto Arteta saxo jotzaileen eskutik izango da. 3 belaunalditako saxo jotzaileen nafarrek Pedro Iturralderi omenaldia egingo diote Gaiarre antzokian, helduden asteko larunbatean maiatzak 11. Beren maisuaren alboan emango duten kontzertuan. Javier Garaialdek, Mikel Anduezak eta Alberto Artetak Iturraldek uztailan izango duen 80. urtebetetzea ospatuko dute agertokian. Guztia batera topaketarako omenezko jazz kontzertua emanez. Sarrerak 15 euroan eros daitezke antzokiaren lehiatilan eta webikoitza teatrogaiarre.com webgunean. Iruñako udalak eta Yerbabuena Produkzionesek antolatu dute ekitaldi hau. Iturralderendako berariazko omenezko kontzertua da. Jaksaren mito bizia baita, bai Nafarroan non maixo aintzindariak ondare handia pilatu baitu, bai mugaz bestalde Espainian zein kanpoan. Tet Montoliurekin batera jasen ohore handiena bilduta. Gaiarre antzokian Garaialde, Andueza eta Artetarekin 20. eta 21. mendeetako jaksaren ibilbidea egingo du. Agertokian hauek ere izango dira. Mariano Díaz pianoan, Richie Ferrer kontrabaxuan eta Dani García baterian. Garaialde, Anduezak eta Artetak prentsaurrekoan aurkeztu dute kontzertua, Maitena Muruzabal kultura eta hezkuntzako zuzendariak eta Yerbabuena Produkzioneseko Pilar Txoz-Txazesek lagunduta. Pedro Iturralde Otxoa faltesen jaio zen 1929an, Madrilgo Errege Konservatorian katedraduna. 1978tik 1984an jubilatu arte. Umetan hasi zituen musika ikasketak. 9 urte zituela aritu zen lehen aldiz saxo jotzaile faltzesko bandan. 13 urte zituela aritu zen musikari profesional herriz herri. 17 urtetan Espainiako kontzertu biretan eta 18 atzerrian. Iturralderen grabazioak 1971an argitaratu ziren lehenbiziko aldiz, hamarkada horretan bertan Whisky Jazz Kluben hasi zen eta Berlingo Jazz jaialdian zein Helsinkinko New Music Orkestraran jo zuen. 80ko hamarkadatik Iturraldek Madrilgo Konservatorian zuen saxo katedradun lana uztartu zuen gero eta oparoagoa zuen jarduera diskografikoarekin eta zuzenekoarekin. Aldi berean, sari eta aintzatespen ugari jaso zituen hala nola, Kultur Ministerioak emandakoa, Madrilgo erkidegoak, musika sormenari emandako saria, faltzesen seme kutxuna, kulturako Bianako printzesaria, musikaren arteen eta zientzien akademiak bizitza oso bati emandako saria. Arte ederren arloko urrezko dominak, ohorezko domina eta esgael saria. Lan merezimenduen urrezko domina eta Francisco Xavierko saria beste.
Iturraldek 3 belaunalditako saxo jotzailerekin partekatuko du agertokia, Garaialde, Andueza eta Arteta. Javier Garaialde Nafarroko goi mailako konserbatorian katedraduna. Kontzertu jotzaile eta Espainiako jaksean aitzindaria eta Nafarroko saxo zein jaksaren garapenean nagusitzat hartutakoa. Garaialde Mikel Anduezak izan zituen lehen irakasleetako bat izan da. Andueza irakasle titulara da Euskal Autonomia Erkidegoko goi mailako konserbatorioan. Musikari eklektikoa izanik lan ibilbidea esparru ezberdin askotan garatu du. Antzerkian eta musika komertzialean besteak beste. Laugarren belaunaldian Alberto Arteta da ordezkaria, jazz saxoko irakaslea da Nafarroko goi mailako konserbatorioan Javier Garaialde eta Mikel Anduezaren eskutik Pablo Sarasate konserbatorioan ikasia, baitere Amsterdameko konserbatorioan. Gaur zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da. Ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura maximoak nabarmen jaitsiko dira. Ostiralean zeru lainotsu egongo da, tarteka oso lainotsu. Zaparrada txikia botako ditu, zenbait tokitan ertainak izan daitezke. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko da. Transkultur zikloak transexualen errealitatea ikusaraziko du aste honetan Antzeslanen, Zineforunen hitzaldien eta argazki erakusketa baten bidez. Catalina Foixekoa da armada etorbidea zena. Txist Jazz Yeah kartel finalistak ez du urratzen hauteskunde legea. Maiatzaren 26ko tokiko autonomia erkidegoko eta Europako hauteskundetarako herritarrek hauteskunde mahaiko kideak izango diren begiratu aldute jada. Gaiarre antzokiak omenaldi egingo dio Pedro Iturralderi. Maiatzaren 11an beren maisuarekin batera arituko diren 3 saxo jotzaile nafarren kontzertuaz.